Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur, intxaur, oliba eta gaznarekin prestatutako gaileta gaziak egin behar dugu. Beraz, aprobetxatuko dugu, udazkenean bildutugun intxaurrak eta orain prestatuko dugu aperitiboa goxo-goxoa eta berezia. Azelgak, azak, pellak, porruak, neguko baratzea, bai, zein ba? Gaur prestatu behar dugu, intxaur, oliba eta gaznaren gaileta gaziak. Orduen, hortarako beharko dugu, 120 gramu intxaur, 120 oliba beltza, etxurri gabekoa, 120 gramo ardi gazna, hau birrinduko dugu, arroltze bat, 100 gramo gurine, 200 gramo irina, kutsarita bat elegamiarena eta piperbeltza ere koilara txiki bat. Orden hasiko gara, lehenik xiatzen giltxaurrak. Hemen rodillo bat erabiliko dugu, pixka bat xiatzeko. Eta bol batean jatuko dugu. Holaxen. Holaxen. Orain, txikituko dugu olibak. Gatza ez dugu botako, zeren ja gaznakin eta olibakin nahiko gaziak aterako dire, bere puntua hartuko dute. Orduen, gatza ez dugu erabiliko untekoan. Horrela utziko dugu, pizka bat gaietan ere ikusteko oliba. Ez dugu gehiago egingo. Hau nahaziko dugu. Gazna birrinduko dugu. Ardi gazna, untekoan.
Bueno, holatxen. Arroltze bat. Gurina txikituko dugu, hola hotzian. Atera dugu pixka bat lehentxago kamaratik. Bueno, listo. Hiperbeltza pixka bat botako dugu. Horren dugun bezala, koilara txiki bat. Nahaziko dugu pixka bat. Botako dugu, gehituko dugu irina, 200 gramo. Eta legamia. Orden hau dena lantzeko, ikusten duzen bezala, sardizkakin pixka bat zaila da, orden dena eskuekin egingo dugu. Eta nire lagun baten hitza gogoratuz, sukaldean ezin da eraztunerek erabili, orden kenduko dugu. Eta eskuarekin egingo dugu landu masau. Ikusten duzuen ez zaila denez, landu zuen apurka pixka-pixkenaka hartu zati bat eta landu. Eta gero dena alkartu. Ikusten duzuen bezala, horra izago da. Bueno, ikusten duzuen bezala, ez da sobera erreixa, baina azkenean gurina pixkat biguntzen denean, ja lan egiten aldugu aitzago. Lako testura hartzen duenean, behar duguna da, kamaran sartu, 15 minuto pixka bat hozteko. Bai? Ben? Kamaran sartuko dugu, reposo, indezala, 15 minuto. Intxaurra omega 3 eta omega 6 poliasegabe gantz azidotan aberatsa da. Omega 3 eta omega 6 poliasegabe gantz azidoak beharrezkoak dira hainbat bizi prozesutarako. Bertzea burmuinaren, begien eta bihotzaren funtziorako, hazkuntzerako eta garapenerako. Atra dugu hozkailetik, ikusten duzuen bezala, holako itxura du, eta orain zentimetro erdiko pastak egingo dugu, moztu, nabal batekin, eta labean sartuko dugu. 180 gradutan ipini esto labea, eta 30 minutotan ja daude eginak, gure pasta gaziak, edo galleta gaziak. Eta hauek, erran dezala, aperitibo gize, erabiliko dugu, edo nahi duzuen bezala, gasna pixka batekin, edo antxoa pixka batekin. Orden jarriko dugu hemen.
Eta ja, labera. Listo. Baltzenekien Euskal Herriko 20. mendeko elikadura batez ere artoirinean, esnean, gasnan, gaztainan, intxaurran eta sagarran oinarritua zegoela. Zuek ez duzu sumatzen, baina usain goxoa ja heldu dela betik, beraz uste dugu ja gure galleta gaziak eginak daudela. Bai, ikusi ze itxura gozoa duten gure galleta. Intxaur gasna eta olibeko galleta gaziak, osagaiak. 80 gramo intxaur xeatu, 80 gramo hezurgabeko oliba beltz, 80 gramo ardi gasna birrindu, 200 gramo irin, kollara txokada bat legamia, arrautza bat, 100 gramo gurin hotz zatitu, kollara txokada erdi bat piper beltz egotu. Hona hemen gure intxaur, gasna eta olibaren galleta gaziak. Aperitiboa bezala, ikusi zen plater erresa eta goxoa eta diferentia prestatu dugun untekoan.